Lehen da biziko gaian ikasi dugu nola irudikatu informazioa eremu digitalean, 0 eta batekin. Aritu geha zenbaki naturalekin, negatiboekin, komadunekin, esponentekin eta hilegatu geha izkietara. Baina irakasgai honen helburu nagusia izan behar da zirkuito digitalak diseinatzen ikastea. Alde batetik daukagu informazio hori irudikatuta 0 eta bat bezala, eta bestetik helburu hori, zirkuito digitalak diseinatzen ikastea. Gai honetan, ikusi behar dugu tartean izan behar dugun tresnarik hoberena eta garrantzitsuena informazio digital horrekin jakiteko nola diseinatu zirkuito digitalak. Eta izan behar da matematika berezi bat. Matematika batek egiten duela lana 0 eta bat hoiekin, ikusten dituela ez zenbaki bezala baizik eta unitate logikoak bezala, bata true edo egia bezala eta 0 false edo gezurra bezala, eta izan behar dituela bere legeak eta arau bereziak. Bere izena Boole algebra da. Orduan, ikusi behar dugu lehen da bizi matematika honen oinarrizko eragik eta sinpleenak izan behar direla ate logikoak. Gero, ikusi behar dugu ze arau eta ze legek agintzen duten matematika honetan. Urrengo urratsan, funtzio logikoak ikusiko ditugu, eta azkenik funtzio hauen eta benetazko zirkuito digitalen arteko erlazio zuzena ikusi behar dugu. Eremu digitalean badakizue ditugula bi digito. 0 eta bata bakarrik. Logikoki ikusten baditugu, egia eta gezurra. True, false. Orduan, baldin badaukagu 0 bat. Bere kontrakoa izan behar da bata. Gezurraren kontrakoa egia. Edo baldin badaukagu bat edo egi bat, bere kontrakoa izan behar da gezurra edo 0 bat. Eragik eta simple honetan sarrerako informazioa inbertitzen gabiltza edo alderantzikatzen. Bata 0an bihurtzen edo 0a bata. Eta eragik eta simple hau egiten duen zirkuito digitala edo ate logikoari inbertsorea esaten zaio edo notatea. Hemen duzue bere simboloa. Sarreran bit bat izan behar dugu, irudikatzen dugula A bezala. Haure konzeptu berria izan behar da. Aldagai logikoa irudikatu behar duela bit bat, edo 0, edo bat. Eta irteeran izan behar dugu. Isa, bere beste aldagai bat, baina kasu honetan izan behar dela sarrerakoaren inbertsoa. Eta sarreraren inbertsoa egiten duela adierazteko algebraikoki daukagu irudikapen hau, adierazpen hau. A sarrera eta gero goiko marratxo hori. Egia taulak hau dena jasotzen du. Zutabe honetan daukagu sarrerako aldagaia A, bere kombinazio guztiak, eta irteerako zutabean daukagu isa aldagaia eta irteerako informazioa, sarrerakoaren inbertsoa. Ate logikoen funtzionamendua ere bai ikusi behar dugu askotan ez horrela egia taula bezala, baizik eta denboran zehar informazio fluxu bat bezala. Hemen ikusten dugun bezala. Beira, hemen daukagu notatea, baina sarreratik ailegatzen zaio. Denboraren ardatzan, hasieran 0, gero pasatzen da batera, egoten da rato bat batean, eta berriz 0ra. Orduan, hau ailegatzen baldin bazaio sarreran, zei izan behar dugu irteeran. Hasieran 0 genuenean hemen, sarreran, irteeran izan behar dugu bat. Denbora berdin horretan izan behar dugu bat. Eta sarrera batera pasatzen denean, irteeran izan behar dugu 0. Izango genuen seinale berdina, baina inbertituta. Eta hori bai, denboraren ardatzan. Hemen azkeneko blokea etxo hauetan erakusten dizuegu notatea irudikatzeko beste simbolotxo batzuk. Hemen dugu ikusi duguna, baina ere ikusi ditzakegu bolotxoa sarreran jarrita. Eta beste bi hauek, lauki hauki izan behar dira, liburu oso zarretan oraindik erabiltzen den simbolotxoa. Egia esan, niretzat, nire garaian ere, simbolo hauek nahiko zarrak ziren. Ez dakiz zergatik Floyd liburuan oraindik jartzen duten. Orain, bi bit hartu behar ditugu. A eta B. Eta elkartu behar ditugu. Esaldi batean adibidez, bere logika ikusteko. Esaldi batean esaten baldin baditugu bi gezur, esaldi osoa gezurra da, hori argi dago. Esaten baldin badugu egi bat eta egezur bat, esaldi osoa gezurra izan behar da, gezur horrengatik. Esaten baldin baditugu bi egi, orduen esaldi osoa bai izan behar dela egia. Eragik eta iruduketzen badigu logikoki, 0 eta batekin, egia eta hau izan behar dugu. Bi gezur, gezurra eman behar digute. Gezur bat, eta egi bat, elkartuta, gezurra. Egia, eta gezurra, gezurra. Eta bakarrik biak egia direnean, egia izan behar da gure unitate osoa. Eragiketa honi, hande eragiketa logikoa esaten zaio. Eta bera burutzen duen zirkuito logikoa edo ate logikoa, handatea esaten zaio. Bere simboloa daukazu hemen. A eta B sarrerako bitak eta isa irteera. Hemen ere, ikusi dezakegu eragiketa logiko hau biderketa bat bezala. Hemen irudikatzen den bezala, eragiketa horietan. Baina ez da izan behar biderketa aritmetiko bat, kontuz, biderketa logiko bat izango zen. Zeren sarreran 0ren bat baldin badago, irteera 0 izan behar da.
Eta bakarrik sarrerak direnean bat, irteera izan behar da bat, biderketetan bezala. Horregatik ere erabiltzen da sinbolotxo hau eragiketa logikoa irudikatzeko. Biderketa bat izango balitz bezala. Aurreko kasuan bezala ere bai, liburu zarretan edo askotan ere webgune batutan aurkitu dezakezue handatea horrelaxe irudikatuta. Gauza garrantzitsua. Ikusi dugu egia taulan eta simboloan handatearen sarreran bi aldagai, A eta B. Baina jakin ezazue, ate honek onartu dezakela bi ate baino gehiago. 3 eta 4 adibidez. Ideia berdina izan behar da, gogoratu biderketa baten antzekoa dela. Beraz, sarreraren batean, baldin badago 0 bat edo gehiago, irteera izan behar da beti 0. Eta bakarrik izan behar da bat, denak sarrera guztiak bat direnean. Hemen azpian daukazue handate logiko baten denbora diagrama adibide bat. Eta besarreratik sartzen zaio denboraren ardantzan informazio digitala aldatzen. Horren ez da izan behar dugu hemen isa irteeran. Denbora tarte berdin hortan ikusi beharko dugu zer egiten ari den gure atea. Hemen adibidez, sarrerak 0 eta 0 direnean irtera 0 izan behar da, biderketa logiko dugunez. Tarte honetan, begira, bi sarrerak dira bat, beraz irtera bat izan behar da. Beste honetan, B da bat, baina A da 0, beraz irtera 0. Eta horrelaxe bete dezakegu irterako denbora diagrama, bi sarrera hauen arabera. Adibidetxo honetan ikusi behar dugu handatea oraindik beste modu batera. Beraz, ikusi dugu hand logikoa, konparatu dugu biderketa aritmetikoarekin ere, oso antzekoak direla, baina hemen beste modu batera ikusi behar dugu handatea. Begira, suposatu zenbatzaile honek zenbatzen dituela hemendik sartzen diren pulso guzti horiek. Baina guk nahi dugu bakarrik zenbatzea denbora tarte honetan. Denbora tarte honetan denean bat eta 0 denean ez. Orduan zer egin dezakegu pasatzeko onutza bakarrik nahi ditugun pulsoak tarte honetan. Handate logiko bat erabili behar dugu, begiratzazue. Sarrera hau, baldin bada 0 bider edozen gauza 0 izan behar dugu. Hemen ikusten dugun bezala. Eta denean bat, begiratzazue, bat eta bat direnean izan behar dugu bat. Eta bat eta 0 dugunean izan behar dugu 0. Hau da bat den bitartean, seinale hau pasatu behar da onutza dan bezala. Orduen, handate ikusi dezakegu horrelaxe. Hemen 0 jartzen baldin badugu, hemen daukagun informazioa moztu egiten dugu. Baina hau denean bat pasatzen uzten dugu. Adibide honetan ikusten dugun bezala. Izango zen handatea ikusteko 3. modua. Beste adibide bat handateekin. Hau arruntagoa. Detektatzen badegu kotxea martxan jarri dugula. Beste sensore batekin detektatzen badegu uhala ez dugula jarri. Eta jarri badegu gure kotxea martxan azkeneko minutu erdian, orduan txistu bat aktibatu behar dugu erabiltzaileari esateko uhala jartzeko. Edozein momentuan, sarreraren bat baldin bada 0, txistua ez da aktibatu behar, zuek konfirmatu dezakezuen bezala. Hor eragiketa edo horratea. Esaldi batean esaten badegu gezur bat edo egi bat, edo hori erabili dugunez, gezurra utzi dezakegu eta egiarekin geratu. Beraz, egi bat izan behar dugu. Horrela, bi gezur esan da, ezin dugu aukeratu egi bat. Gezurra izan behar dugu, bai ala bai. Gezurra edo egia esaten badugu, egia hartu. Egia edo gezurra, egia hartu, eta biak egia baldin bada, orduen irteeran ere egia izan behar dugu. Hau ere ikusi dezakegu batuketa logikoa bezala. Ez batuketa aritmetikoa bezala. Zeren 0 gehi 0 eginda 0. 0 gehi bat bat, bat gehi 0 bat, eta bat gehi bat ez da izan behar bi. Baizik eta emaitza logikoa izan behar da bat. Horregatik honen simboloa izan behar da ere bai. Eragiketetan plus hori, eta simbolo bezala hemen dukuzue. Berriz ere, liburu zarretan aurkituko duzuena hau, baina ia aztu behar dugu. Ate honek ere onartu dezake bi ate baino gehiago bere sarreran. Hemen ikusten diren bezala, 3 eta 4. Eta honen ideia izan behar da hemen daukaguna. Bere sarreraren batean, gutxienez baldin badago bat, nahikoa izan behar da irteera batera jartzeko. Hemen daukagun bezala, edozein bat baldin badaukagu batera. Eta bakarrik, sarrera guztiak direnean 0 izan behar da irteera 0. Hau izango zen, hor eragiketaren oinarrizko ideia. Hemen, bi sarrerako hor ate baten denbora diagrama adibide bat daukazue. A sarreratik sartzen baldin bazaio denboran zehar seinale hau, eta B sarreretik denbora tarte berdinan beste seinale hau, irteeran zer izan behar dugu? Hor atea bere gauzak egiten, bere batuketa logikoa egiten. Sarrerak direnean 0, hemen 0. Hoitako bat baldin bada bat, beti bat, ikusten duzen bezala. Hemen ere bai, 0 eta bat. 0 eta 0, 0. Hau da, hor eragiketa eta horrela marraztu ezakegu denbora diagrama irteeran. Hor eragiketaren erabileraren adibide bat daukazu hemen.
alarma sistema bat daukagu. Eta sensoreak ateetan, leihoetan eta bestineko etxeko sarreretan. Bakarrik bat aktibatzen bada, orduan alarma piztu beharko dugu. Horretarako biltzen ditugu sensore guztiak hor honetan, eta bere sarreretako bat bakarri baldin bada bat, honek jarri behar du hau batera eta alarma piztu. Orain arte ikusi ditugu hiru ateak, NOND, AND eta hor, hauek dira oinarrizko ateak zirkuito digitaletan. Hauekin egin ditzakegu edozen zirkuito digitala. Hala ere, ikusi behar ditugu hauen kombinazioak beste ate batzuetan, zeren beste ezaugarri batzuk izan behar dituzte. Eta posible da ere bai, teknologikoki behar bada ate hauek erraxago izatea egitea, oinarrizkoak baino. Ikusiko dugu hori aurrerago. NAND atea bezala. NAND atea da AND atearen kontrakoa. AND ateak ematen zuen sarreraren bat 0 zenean irteera 0. Honek eman behar du bat. Eta bakarrik bi sarrerak zirenean bat ematen zuen bat, guk orain 0 izan behar dugu NAND ate batean. Bere simboloa hauxe, AND atearena eta bolotxo bat irudikatzeko kontrakoa egiten ari garela. Hau da, hau gabiltza egiten. AND eragiketa bat eta gero NOT bat. Baina erabili behar dugu simboloa hauxe. Berriz, liburu zarretan eta webgune batutan aurkitu dezakezuen simboloan NAND atearentzat, kasu handirik ez. Eta hemen, beste denbora diagrama adibide bat, bi sarrerako NAND ate batean. Seinale hau eta beste seinale hau. Ia, pentsatu dezagun. Begiratu dezagun hemen 0 dugunean. AND ate bateak, hau 0 denean, irteran genuen 0. Axolagabe hemen genuena. Kasu honetan izan behar dugu. Beti bat, axolagabe hemen daguna. Begiratu dezagun hau denean bat. Hau baldin bada bat, AND ate batek egiten zuena da, seinale hau pasatzen utzi. Baina orain, hau dugunez, izan behar dugu seinale hau alderantzikatu da ikusten duzuen bezala, bat tarte horietan. Hemen eta hemen. Ez ahaztu bi eragiketa egiten ari garen ez, matematikoki nola idatzi beharko dugun eragiketa hau. AND eragiketa, A bider B, logiko hori, eta alderantzikatuta marra, not marrarekin. NAND logika erabiltzen duen zirkuito baten adibidea daukagu hemen. Diodotxo hori da LED diodo bat, eta piztu behar da, erakutsi behar du argi berde bat piztuta, hemengo tensioa oso bajua denean. Ikusten duzu hemen tensio altu bat, erresistentzia bat, argitxo hori, hau 0 voltio denean, intensitatea dago eta pizten da. Hau da, NAND ate horren irtera bajua denean, argi berde bat pizten da. Eta argi berde honen esan nahia izan behar da, bi depositu hoien urmaila minimoa baino altuago denean. Orduan, adibide honetan bezala. Hau altua eta altua denez, sensore horien irakurketa, altua, AND eman behar du altua honekin bajua, orduen momentu horretan argia berdea dago. Hoitako bakarren bat jeisten bada, mailatik eman behar du 0. 0 horrek eragin behar du AND ate honek 0 ematea, honek alderantzikatuta eman behar du bat hemen, bi tensio horiek berdinak izan behar diren ez hau, itali egon behar da. Vale? Hau egon behar da, berde bakarrik, depositu horiek baldin badaude maila horretatik gora. Norrateak egiten du horratearen kontrakoa. Horratean genuen sarreraren batean baldin badago bat irteera da bat. Kasu honetan honek eman behar du 0. Eta bakarrik sarrerak zirenean 0 ematen zuen. Horrateak 0, kasu honetan bat. Bat eta gero 0. Eragiketa honen irudikapena hemen daukazue. Hor logikoa eta not marra gero esan ez alderantzikatu behar duela bere irteera. Simbolo bezala hauxe. Horratearena bolotxoarekin irudikatzeko not bat egiten diogula hor eragiketa bati. Simbolo zaharra hemen daukazue. Hau azten joan. Adibide bezala beste denbora diagrama bat hemen. Bi seinale hauek sartzen baldin bazaizkigu, zer daukagu? Momenturen batean baldin badago bat, irteeran izan behar dugu 0. Bestela bat, hementxe daukagu. Hemen daukagu bat, hemen daukagu bat, hemen daukagu bat. Momentu horietan izan behar dugu 0. 0 eta 0. Bestelekoetan izan behar dugu bat. Ikusten dugun bezala. Norratearen logika erabiltzen duen zirkuitua daukazu hemen adibide bezala. Hegazkin honetan ditugu sensoreak freno bakoitzean. Frenoak bilduta daudenean ez dute funtzionatzen, eta sensoreak eman behar dute maila altua. Eta frenoak irekita daudenean funtzionatzen daude eta eman behar dute maila bajua. Argi gorri hau piztu beharko da frenoren bat gutxienez baldin badago bilduta, hau da, funtzionatu gabe. Eta argi berde hau piztu beharko da 3 frenoak funtzionatzen dauden bitartean. Begiratu dezagun honutza. Hemen norrate bat daukago, baina nik pensatu behar dut hor bezala. Hoietako sarreraren bat baldin bada altua, badakizue horrate honek eman behar duela maila altua. Eta bolotxo honen ondorioz hemen izan behar dugula maila bajua. Maila bajua piztu behar duela
LED hori. Orduan, frenoren bat baldin badago bilduta, gutxienez bat, hau egon behar da piztuta nahi dugun bezala. Horren begiratu ezagun nuntza. Hau piztu behar da hemen maila altua dugunean. Hau da, horrate honek maila bajua ematen duenean. Eta horrek ematen zuen maila bajua, hirurak zirenean 0. Hau da, hiru frenoak daudenean zabalik, irekita eta ondo funtzionatzen, izan behar duguen maila altua eta argia egon behar da piztuta nahi dugun bezala. Hor esklusiboa. Hau ate berezi bat da. Ez duelako eragiketa logiko edo eragiketa aritmetiko bat egiten, baizik eta konparazio bat egiten du. Hemen daukazue egia taula. Bere adierazpen algebraikoa hemen, simbolo berezi hau, hor esklusiboa izango zen hau. Eta egiten duena da hauxe. Sarrerako bitak ezberdinak direnean, maila altua eman behar du. Eta sarrerako bitak berdinak direnean, maila bajua eman behar du. Ate honen simboloa hemen daukazue. Hor, atearen antzekoa, baina beste marratxo horrekin hor. Bere simbolo zaharra hemen, ikusten baduzue. Eta adibide, denbora diagrama adibide bat, hemen txe. Bi sarrerak hemen ditugu, eta sarrerak berdinak direnean, esan dugu irteera izan behar dela bajua. Sarrerak direnean ezberdinak altua. Hemen berdinak bajua. Hemen ezberdinak altua. Horixe izango zen. Jakin beharko duzue, hor esklusibo ateak, beste ate batzuk ez bezala, ez dituela onartzen bi sarrera baino gehiago. Ez duzu inoiz ikusiko hor esklusibo ate bat 3 edo 4 sarrerekin. Eta ikusi behar dugun azken ate logikoa izan behar da nor esklusiboa. Egiten duela hor esklusiboaren alderantzizkoa. Egia taula hontan ikusten duzuen bezala. Sarrerak direnean ezberdinak irteera 0, bajua. Eta sarrerak direnean berdinak 0-0 edo bat irteera altua. Bere simboloa, aurrekoaren simboloa, baina bolotxoarekin, not eragiketa erakusteko. Adierazpen algebraikoa, hor esklusiboaren eragiketa, eta gero not marra daukagu. Bere simbolo zaharrau hemen daukazue. Eta hemen adibide bat denbora diagrama ikusten dugun bezala. Kasu honetan bi ateak ditugu, hor esklusiba eta nor esklusiboa. Eta egiten dutena da hori, konparatu sarrerak berdinak baldin badira, adibidez, kasu honetan berdinak baldin badira, hor esklusiboak ematen du maila bajua eta besteak maila altua. Eta sarrerak baldin badira ezberdinak, hor esklusiboak ematen du maila altua ikusi dugun bezala, eta berri honek inbertsua, maila bajua. Zuek konfirmatzea hau beto izan behar da.